Bermeoko San Martin kaleko babes ofizialeko 14 etxe salgai jarriko dira astelehenetik urriak 31etik aurrera. 2 logelako etxe bat eta 3 logelako 13 etxe dira salgai jarriko direnak 142.000, 575,17 eurotik, 152.283,22 eurotara bitartean. Hauetakoren bat erosteko interesa izan dezakeenak, Berualan izena eman beharko du azaroaren 30 baino lehen. Gainera, planoen gaineko informazioa, argazkiak eta datu zehatzagoak bermeo.eus webgunean edota Berualan bertan aurkitu ahal izango ditu interesdunak. 14 etxe hauetakoren bat erosteko etxebiden izena eman beharko da derrigorrez. Norbaitek izena bertan emanda izango ez balu eta laguntza beharko balu Berualatik kudeatu ahal izango da eskaria. Babes ofizialeko etxe bizitzak izanik zenbait baldintza bete beharko dituzte interesatuek. Alde batetik beharrezkoa izango da beste etxe baten jabea ez izatea. Bestetik diru sarrerei dagokienez, gutxienez urteko 12.000 euroko sarrerak izan beharko ditu eta gehienez 39.000 eurokoak. Diru kantitate hauek gordinak dira. Etxeek tamaina ezberdinak izango dituzte. 2 eta 3 logeladun etxe bizitzak dira salgai daudenak. Txikienak 70 metro kuadro izango ditu eta handienak berriz 80 metro kuadro inguru. Guztiak aparkaleku eta trastelekuarekin datoz. Informazio zehatzagoa nahi duenak jarri dadila harremanetan 94617 telefonoan. Beruala abildua bermeo.eus helbide elektronikoan edota gerturatu dadila Berualara. Andramari kalea 22.